Zema jende torturatua izan dan, askotan tortura kasuak agerikoak dire, Igor Porturen kasuan moduen, komunikabideetan eta urtetan direlako, kriston bombo mediatikoa sortzen dalako, Unai Romanoren kasue, baina zepaztan da, argazki batzuk urten behar dire tortura dauela ikusteko, zenbet Unai Romano dauz Euskal Herrien, zenbet Igor Portu, asko, asko eta asko. Honen aurrean planto egiten dugu. Eta borrokalarien alde, abstentzioa behar dugu. Zenbat jende borrokan dago independentziaren alde. Zenbat. Ba, independentziaren alde egin dezakegun gauzarik onena, hauteskunde hauetan abstentzioa eskatzea da. Azkenik bukatzeko, ezin ahaztu gure herriko presoak. Itziar Martínez, Javi Martínez, Kepa del Hoyo, Jon Bielzoas, Xavier García Gaztelu, Gorka Martínez, Josune Oña, Iker Lima, Ugaiz Pérez, Jon Crespo, Leire Etxebarria, Iñaki Kurtzaga, Oier Goitia, Taiez Laria. Maite zaituztegu. Bueno, hauteskunde hauek guztiz antidemokratikoa dira. Egia da, PNV, Aralar eta beste alderdiek eman nahi duten hori normaltasunezko itxura, baina hemen defizit demokratiko itzela daukagu, ez? Eta nik galdetu nahi nioke PNV, Aralar eta ilegalizazioaren kontra dauden guztiei, haber noiz bere mitin batean salatuko dutela Eusko Abertzalekintza NV-ko zerrendak ilegalizatuta daudela. Hau da, guk ezin dugula gure boska paperak aurkeztu edo sartu hautesontzietan. Eta horretan ez dute zer esan, ez dute zer esateri ilegalizazioen inguruan, edo mai nazionala kartzelaratuta daudela. Beraientzat hauek hauteskunde guztiz demokratikoa direla, baina hemen milaka eta milaka herritarren eskubide zibil eta politikoak urratuta daudela. Eta horrezagatik gure ustez planto egiteko garaia heldu da. Hemen ezin dugu onartu egoera antidemokratiko hau, eta planto egiteko erarik eraginkorrena abstentzio aktiba eta boikota izango da datorren igandeko hauteskundeetan.